Herritarren aktibazioa ezinbestekoa dela hizkuntzaren biziberritze prozesuan. Eta ikusi dugu aktibazio horri esker egin dutela aurrera bai Katalunia osoan katalanak eta baita ere Euskal Herrian euskerak. Baina aktibazio horretarako baldintza batzuk bete behar direla ere ikasi dugu gaur. Ikasi dugu aktibazio horretarako ezinbestekoa dela talde eragile bat egotea, adostasun bat egotea, talde zabalak izatea, helburu konkretuak izatea, horiek aditzera ematea eta horiek ere lorgarriak izatea besteak beste, ez? Alde horretatik aktibazio sozial horrek kontzientziatik badu eratzetik, badu helburu konkretuak ipintzetik eta badu aniztasunetik. Ezinbestekoa da herritarren artean hasteko informazio bat zabaltzea eta kontzientzia bat zabaltzea eta behar sozial bat ikustea. Horixe adierazi digu soziolinguistika klusterraren ikerketak. Behin behar sozial hori ikusten denean, horri erantzun ahal izateko, mobilizatu ahal izateko, jendearengan adostasun bat, programa bat, ideia bat zabaldu beharra dago, ahalik eta adostasunik handienarekin. Eta gainera, herri mugimenduaren eta erakundeen arteko elkarlanaren bidez hori egiten baldin bada, emaitzak are handiagoak, are hobeak direla ere, ikasi eta ikusi dugu azken urte hauetan aurkeztu den ikerketak frogatzen duen bezala. Beharra ikusten ez baldin bada, ez dago erantzunik, ez dago mobilizaziorik eta ez dago hiztunaren jarduera praktikorik. Kontzientziatik eta beharra ikustetik dator hori. Bai euskalgintzan eta baita beste alor sozial batzuetan, ez? Horregatik da hain garrantzitsua, batetik egoeraren berri jakitea, ikustea non dauden hutsuneak, ikustea ere norberak zer egin dezakeen eta aktibazio hori konkretuki zertan bideratu daitekeen. Euskaraldiak hori ere erakutsi digu. Jendearengana mezu konkretu batekin goazenean eta eskatzen diogunean zeozer konkretua, horretarako prestutasuna handiagoa da. Baina horretarako atzetik ere egitura bat behar du, antolaketa bat behar du, eta esango genuke proiektu bat ere egon behar duela. Hori gutxi batzuen artean landu beharko da, gero ondorioak, herritar guztiengana iritsi daitezen. Oso aintzat hartu behar da, oso inplikazio maila desberdinak egongo direla. Batzuk denbora eta energia gehiago eskaini ahal izango diote eta beste batzuk gutxiago. Hori oso aintzat hartu behar dela ere, adierazi digu, oraintxe, ikusi dugun ikerketak, ez? Iraupen luzeko borroka bat hau, beraz, iraupen luze hori ere aintzat hartu behar da, eta parte hartzaileak ere, mimatu egin behar dira, zaindu egin behar dira, bidean errez daitezen, eta oso aintzat hartu behar da ere mugimenduetan, batez ere profesionalak eta borondatezkoak baldin badaude, erritmo desberdinak daudela eta erritmo horietara ere egokitu behar dela, planteamendu guztia, ez? Orduan, nolabait esateko bolondresen, militanteen zaintza ere oso garrantzitsua da. Ume txikiei garrantzitsuena ejemplu ona ematea da. Eta uste dut hor, zer ikusi hura ikasi esaldiak esaten duen bezala, gurasoen, irakasleen, monitoreen, praktika oso garrantzitsua dela. Horregatik, hizkuntza ohituren aldaketaren, esango nuke sektorerik garrantzitsuenetako batzuk badirela haurraren ingurune soziala osatzen duten horiek.